Hor gaude lagun bat bilatzen be bai, desagertuta dagoen. 6etan edo horrela arratsaldean oso fuerte sentitu dugu lurrikara. Nik inoiz ez dute olakorik bizi. Jende guztia izututa, hasi da alde egiten, hurbildu gara kotxerantza, ikusi ditugu horma batzuk erorita, gero bidetik bai, asko kostatu zaigu Karakasera bueltatzea, hori normalean ordu beten egiten den bidea, 4-5 ordu eman ditugu, etxe asko guztiz hondatuta, erorita, zubiak be bai asko erorita. Ohituta gaude, baina gaurkoa izugarria izan da. Lurrik ere izan danean, argindarra junda, eta nik 25. pisu batian bizi naiz, eta orduan ez etxetik agatea. Karakas bertan, 8 edo 9 edo 10 etxe bizitza erori dira. Esaten dut, 10-15 pisuko etxeak, Gero ikusi ditu Laguairako irudiak, gaza bezala dago. 15 pisuko hotel bat dena kolapsatu egin du, eta hori bezala aldamenen dauden etxe guztiak. Izugarria izango da, tragedia bat da.